Bueno, orain honetan saiatuko gera partitura bat sartzen gure blogean. Horretarako orrialde honetara joango gera, eta beti bezala, harpidetza ingo dugu, izena emango dugu. Eta beti hasiera partitura berri bat egitea izaten da. Hemen notak sartzea eta nahiko erresa da, klikatu besterik ez dain behar, aukeratzen dira figura desberdinak. Gero hemen dikan editatzeko aukera desberdinak dauzkagu, instrumento aldatzeko, eta bar, denbora aldatzeko, klabe aldatzeko, transposatzeko. Guk egingo duguna da, importatuko dugu jada egina daukagun MIDI bat. Hau da, guk finalekin idazten dugunean, gorde dezakegu artxibo musika bezala, partitura bezala, edo MIDI bezala. Guk orduan MIDI bezala gordeta daukagun kanta bat importatuko dugu. Horretarako, joango gera gure ordenagailuan dauzkagun aukeratara, eta hemen adibidez, nik MIDietan, kanta ezagun badaukat. Orduan, importatuko dugu, eta berak partitura egingo digu. Beraz, hemen azalduko zaigu, kanta ezagun honen partitura osoa. Eta beste argazkiekin eta beste gauza guztiekin egin dugun bezala, egingo duguna da, emango diguten kodea kopiatuko dugu, beraz, xarinera goaz, eta esango dugu, bueno, hemen ikusteko aukera nahi dugula. Orduan, kopiatuko dugu hau, aurrekoetan bezala, gure blogera joango gera, eta sarrera berri bat, partiturak. Partiturak. Bueno. Hemen jarriko dugu, izena, clocks. Eta pegatu duguna, kopiatu duguna, pegatuko dugu betiko prozeduraz. Hemen, kategori berri bat, partiturak, etiketa clocks jarriko dugu, eta argitaratuko dugu. Eta argitaratzen dugunean, ikusiko dugu nola azalduko zaigun gure blogean. Orduan blogera goaz, eta hemen daukagu. Eta entzun dezagun kanta nolakoa den.